Google Classroom erabiltzen ikasten. Oinarrizko gida praktikoa. Kaixo guztioi! Ane Toledo naiz, Alasne ikastetxeko irakaslea, eta gaurko bideoan Google Classroom plataforma nola erabili azalduko dizuet. Modu erraz eta praktikoan. Bideo honen helburua hau da. Google Classroom zer den ulertzea. Ikasgela digital bat sortzen ikastea. Ikasleak gonbidatzen jakitea. Eta lanak bidaltzen eta zuzentzen ikastea. Tutorial hau irakasleentzat, eta nahi izan ez gero ikasleentzat ere, oinarrizko gida erabilgarria izatea asmoa da. Zer da Google Classroom? Google Classroom Google sortutako irakaskuntza kudeaketa plataforma da. Irakasleek ikasgaiak antolatu, lanak bidali eta ikasleen jarraipena egiteko aukera ematen du. Nola sartu Google Classroomera? Lehenengo, joan Google horrira eta hasi saioa zure kontuarekin. Gero, aplikazioen ikonoan Google Classroom ikonoa klik egin. Bestela, zuzenean, helbide honetara joan zaitezke. classroom.google.com. Ikasgela bat nola sortu. Sakatu goiko eskuineko aldean, plus ikurra. Hautatu sortu ikasgela. Bete eskatzen diren datuak. Ikasgaiaren izena, maila eta taldea. Sakatu sortu botoia. Prest, zure ikasgela sortuta dago. Gerora, zure Classroomaren itxura pertsonalizatu ahal izango duzu. Ikasleak gonbidatzea. Bi modu daude. Lehenengoa kode bidez. Ikasgelaren kodea ikasleei eman. Classroomaren orrialde nagusian aurkituko duzu kode hau. Bigarrena, gonbidapen baten bidez. Ikaslearen emaila sartu eta klasera gonbidatuko duzu. Beste irakasleak ere gonbidatu ahal dituzu. Zurekin Classrooma partekatzeko. Lan bat sortu edo material berria nola igo. Joan klaseko lanak atalera. Sakatu sortu. Aukeratu. Zein izango da egoko duzuna? Materiala, galdera, lan berria? Idatzi zazu argibideak eta gehitu fitxategiak behar izanez gero. Sakatu argitaratu. Orrialde nagusian, oharrak ere jarri aldira ikasle guztiak ikus dezaten. Lanak zuzentzea. Ikasleek lana bidalitakoan, irakasleak zuzenean plataforman ikus dezake. Azpian, iruzkinak gehitu daitezke. Nota jarri eta itzuli daiteke klik bakar batekin. Ondorioz, ikusi dugun bezala, Google Classroom tresna erraz eta erabilgarria da ikasgelaren kudeaketa digitala egiteko. Plataforma honek komunikazioa errazten du, materiala modu antolatuan eskaintzen du, eta ikasleen jarraipena modu eraginkorrean egiteko aukera ematen du. Espero dut tutorial hau lagungarria izatea. Eskerrik asko eta hurrengora arte.